Gaur, lantegia atalean, egunez eta kanpoaldean, eszena bat nola grabatu ikasiko dugu. Eszenako ekintza hauxe da. Bi lagun parke batean elkartzeko dira. Lagunetako bat banku batean dago, zain. Beste laguna iristen da, esertzen da eta hitz egiten dute. Azkenean, alde egiten dute. Egingo dugun lehenengo gauza, argiztapen plangintza egiteko prestatu dugun galdeketari erantzutea izango da. Galdera horietako batzuei, grabaziorako plangintza kontuan hartuta erantzun ahal izango diegu. Besteak beste, aukeratutako tokiari buruzko galderei, eguneko orduari buruzkoei eta soinuari buruzkoei. Beste galderei erantzuteko dekoratua bisitatu beharko dugu. Dekoratua bisitatu ondoren, atzera lan mahaira itzuliko gara, eta han hartutako oharrak berrikusiko ditugu. Kanpoaldea dela baieztatu dugu, bankua zuhaitz adartsu eta ostotsu baten azpian dagoen banku bat dela ere egiaztatu dugu. Baita, banku hori hegoaldera begira dagoela ere. Izan ere, eguzkiak egun osoan zehar argitzen du. Egoera deskribatzeko planoa hau da. Zuhaitza eta bankua hartzen dituen planoa ikusten ari zareten bezala egin dezakezue. Jasotako oharren arabera, grabatzeko erabaki dugun orduan, eguzkiaren argia alde honetan egongo dela badakigu, eta grabazioak irauten duen bitartean, honelako bidea egingo duela ere bai. Tokiak badu eragozpen bat, alegia. Bankuaren inguruetan ez dagoela argindar iturririk. Beraz, sorgailu bat beharko dugu. Ondorioz, sorgailuarentzat toki aproposa bilatu behar dugu. Kontu egin ordea, sorgailuek zarata handia egiten dutela eta zuzeneko soinua grabatu behar dugula. Daukagun informazio guztiaren arabera, grabatzeko garaian egun eguzkitsua badaukagu, dekoratua argi natural iragaziaz argiztatua egongo dela pentsatu behar dugu. Baina egun goibela suertatzen bazaigu, argiz urri ibiliko gara eta argi artifiziala erabili beharko dugu. Beraz, eguraldi eguzkitsua ziurtatzerik ez daukagunez, bada ezpada bi foku eramango ditugu. Mila bateko bi foku, edo mila bateko foku bat eta potentzia txikiagoko beste bat. Fokuetako batekin argi nagusia egingo dugu, eta bestearekin argi betegarria. Plangintzarekin aurrera jarraituz, eguzkiaren ondoan argi iturri bat marraztuko dugu, argi nagusia. Eskuartean darabilgun plangintzan ez da beharrezkoa argi betegarria marraztea. Izan ere, argi betegarria jarri edo ez, argazki zuzendariak erabakiko du azken orduan. Baina, lehenago esan dugun bezala, grabaziora tresna guztiez abiatuko gara. Beraz, eramango ditugun argiztatzeko tresnak hauexek izango dira. Mila bateko bi foku, edo mila bateko bat eta potentzia txikiagoko beste bat. 2000 bateko sorgailua, zeina bankutik urrun jarriko baitugu, haren zarata ez entzuteko moduan, aktoren hitzak jaso nahi ditugu eta. Mauka luzeak eraman beharko ditugu beraz, sorgailutik dekoraturaino argindarra ekartzeko. Gelatina urdinak ere beharrezkoak izango zaizkigu, fokuen argiaren kolore temperatura eguzkiaren ari egokitzeko. Landare papera argia barreiatzeko erabiliko dugu. Gainazal islatzailea ezin hobe etorriko zaigu argia errebotatzeko. Datu hori guztiak alboan dauzkagula hasiko gara argiztatze planoari itxura ematen. Hasteko dekoratuaren elementu garrantzitsuenak marraztuko ditugu. Ondoren argi nagusiari dagokion fokua eta bukatzeko sorgailua kokatzeko toki egokia seinalatuko dugu, handik bankura dagoen distantzia zehaztuta. Ikusi duzue nola egiten den kanpoaldean grabatzeko plangintza bat.
Orain zuen txanda da. Gogoratzen alduzue aurreko kapituluan lantegia atalean istorio labur bat idazteko eskatu nizuela? Oraingoan istorio horren kanpoaldeko eszenetako argiztapenaren plangintza bat egin dezazuen eskatuko dizuet. Kapitulu honetan esan duguna praktikan jarri baino ez duzu egin behar. Izan ongi, adizkideak.